Belaunaldi bastan darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak Baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako Baztan proiektua martxan jarri du. Gaur prestatu behar dugu ilarra krema, ilar menda gelatinan. Orduan, ilarrak dugu barazki bat, sasoi gutxia duena edo murritza duena, horregatik probestu behar dugu manera diferentetan prestatzeko. Udaberriko baratzea. Nekazaritza produkzioan, baliabide naturalen kudaketan eta kontsumitzaileen joeran, praktika jasangarriak hartzea sustatzeko beharrezkoa da berbideratzea nekazaritza eta landa garapen politikak. Egin behar dugu, ilar krema, ilar menda gelatinan. Hortarako beharko dugu ilarrak, beharko dugu menta, tipuleta, gurina pixka bat, azukre gatza, salda, ure, eta gure gelatina ostoa. Eta hau jarriko duguna da, hau gogor-gogorra da, bai? Eta hori nien duguna da, patu hor urotzean beratzeko. Eta ikusiko duzu gero nola beratuko den, eta gero zerbait likido bero bateri gehitzen diogunean, itzen dena da urtu, eta hori gero ozterakoan gogortzen du platera, bai? Ikusiko duzu ez itxura. Orden, nein dugune da. Moztu tipuleta. Gurina 30 gramo dola iribiliko dugu, eta hortan frijituko dugu. Eta hau zuan jarriko dugu. Ilar berdeak ere gehituko dugu. Gatza pixka bat.
Vale, eta orain frigitu direnean pizka bat, salda botako diogu eta utziko diogu egosten, gero irabiatzeko. Ikusi duzuen bezala, gelatina xafla, ja orain galditu de goma bat bezala, bai, ez da lehen bezala. Orden, inain dugune da, hemen jarri ura, jarriko dugu menta, jarriko dugu ere azukria, eta inain dugune da, hau, berotu, zuen paratu, utzi infusionatzen 10-15 minuto, eta gero urtuko dugu gure gelatina, gure xafla gelatinarena hementxe, gure unten, beroa, ur beroan, bai? Horren hau zuen paratuko dugu. Bueno, hau suatik atera dugu eta orain irabiatuko dugu gure krema, ilar krema, bai? Dena ez dugu botako, gordeko dugu pixka bat, gero gure platera edo erabili behar dugun ontzian, bai jartzeko gizante batzuk, ba hori, azpian, orden, hauek aparte utziko ditugu. Horrela. Gelditzeko inain dugune da hau txinoti pasatu. Beraz. Horrela inain dugu. Prez. Hautuko dugu hemen, eta orain, suetik atrako dugu ja. Gure menta, behin emulsionatu dugule. Eta orain, behar dugune da, gehitu, ikusten duzuen bezala, gure gelatina horria. Noiz urgatzen dugu, eta gehitzen dugu hemen, eta orain, urtuko da. Hasiko dugu pixka bat. Ikusten den bezala, desagertu da. Ja prest
izango dugu ja montatzeko platera, bai? Beraz. Platero bi fase baditu, hau da, botako dugu infusionatu dugun menta pixko bat eta hemen jarriko dugu gizanteak ikusteko. Eta hau ginen dugune da, utzi oztera, oztekin ozgailuan sartu, bi ordu edola, eta gogortuko da. Eta gainetik, botako dugu gure krema. Bai, bale. Ja dugu gogortuen, gure ilarrak, gure gelatinan, usten duzuen bezala, xe, bai? Orden, gure krema epeldu zaigu, eta hau gainetik botako dugu. Horrelako zerbait. Eta hau izango zen. Hau izango da gure krema. Bi ikusten dute bezala, bi kapetan, azpian ilarrak ikusten dira eta gainean krema. Hemen dugu ilar krema, ilar menda gelatinan. Ikusten duzuen bezala, ze plater polita eta itxur osoa atrazaigun. Denbora pixka bat gehiago behar dugu, gure gelatina hozteko eta montatzeko ongi platera, baina ikusten duzuen bezala, merezi du, bai. Ilar krema prestatzeko osagaiak. 350 gramo ilar pikor. 300 mililitro barazki salda. 50 gramo gurin. Tipuleta bat. Gatza. Menda gelatina egiteko osagaiak. 2 menda dar. 15 gramo azukre. 250 mililitro ur. 3 gelatina xafla.